Kaixo, Garatzi naiz, eta gaur euskarako klasea emango dut. Hirugarren klasea izango da. Gaur izango dugu denbora, eguraldiak, nola esaten den, ze ordutatik ordutara, lagun batekin edo norbaitekin aurkitzen zarenean. Hasiko gea eguraldiarekin, haizea, eguzkia, euria, zirimiri, ekaitza, hodeitsu eta lanbroa. Orain, orduekin hasiko gea. Ordu batak eta 5. Ordu biak eta 10. Hirurak eta laurak eta 20. Bostak eta 25. 6, erdiak, 7, 25 gutxi, 8, 20 gutxi, 9, 40 gutxi, 10 gutxi, 11, 5 gutxi eta 12. Orain, lagunekin aurkitzen eratzenean nola esaten den. Gaueko 12-etatik goizeko 6-tara biharamunon. Goizeko 6-tatik goizeko 12 arte egunon. Goizeko 12-etatik arratsaldeko 3-tara eguerdion. Arratsaldeko 3-etatik gaueko 9 arte arratsaldeon. Gaueko 9-etatik ordu 2-tara gabon. Orain denak dakizuten duzela badakizute zer datorren. Bumba! Gaurkoz bukatu dugu, badakizute, suskribatu, botoi gorriari eman, gustatu baldin bazaizute eman like, eman atsegin dut, eta komentarioak utzi. Eta, hurrengo astean beste bideo batekin etorriko gara, eta ordurarte, aio!